Loreatan abarrandek antolatu duten itzaldi honen historia, igazko maiatzean hasi zen. Sos Iruña Beleiak, bigarren batzak antolatu zuen Gasteizen, eta bertan izan ginen Hernaniko hiru lagun. Eta gaiaren interesa ikusita, Hernanin itzaldi bat antolatzea bururatu zitzaigun, eta itzaldi emango duena, Martin Erezkuru, asko ezaguna izango duzuen. Bergarakoa, ikasketa filologoa, irakasle izana, idazlea, artikulugilea, eta azken urteetan oso lotua Iruña Beleiako auziari. Izan ere, 2006an Iruña Beleian aurkitutako euskarazko eta latinezko grafitoak publiko egin zirenean, berehala hasi zen eztabaida, oraindik ere mantentzen dena. Esanez, hirugarren, laugarren eta bosgarren mendeetan idatzi haiek ez zirela posible, faltsua zirela eta abar eta abar. Juan Martin eta beste batzuek Sos Iruña Beleia elkartea sortu zuten, eta grafitoak edo ostrakak aztertzeari egin zioten egiezkoak izan zitezkela sinistuta. Juan Martin berak euskaraldetik aztertu zituen eta liburu hau idatzi zuen 2009an. Hor, daukazue urgai eta salgai, Iruña Beleiako euskarazko grafitoak du izena. Gaur egun blog bat zuzentzen du, Erezkururen bloga izenekoa, eta udan eta udazkenean bisita alternatiboak idatzen ditu aztarnategia izena. Eta hau izanako itzaldi ugari emanten ditu batian da bestia. Ez da gizte bat eman ditua. Iru eta mar bat ero, eta meia luz edo hau eta saspi sortzi urte horretan, iru eta mar laro bai bat itzaldi eman ditu. Bara. Eta hor aurrian ikusten da zuena erakusketa, ba, antolatzaileek interesgarri jo zuten han aurkitutako ostraken erreplika batzuk ekartzea, bakoitza bere azalpenarekin. Gaur egun benetako ostrakak Arabako Diputazioaren esku daude. Eta hemen dauzkagun kopia edo erreplika hauek Juan Carlos Uragak egindako zehadia, eta behar azaltu didanez oso esakto egindakoak. Eskalan egindakoak. Gaiak ikusiko dituzte oso txikiak eta direla, baina gai oso desberdinetako muestrak ekarri ditu. Batzuk euskarazko testoak, latinezko testoak, beste batzuk gai kristau paganoa dutenak, Egiptoko gaia lantzen duen bat ere badago, Nefertiti eta eskola gaiak, etxeko gaiak, zelta eta iberiaren presentzia, eta bakoitzak azalpen badu hortan gai horietan aditua direnak egina. Eta eskurra banatu zaizuen kortila batera atera dugu, gaiaz zerbait sakonera izan ezkero hainbat helbide eta ematen dituena. Eta besterik gabe itzaldiari hasi emango dugu eta okeran aldera egiteko aukera izan da. Zalde honetan ongi etorri, guztioi. Lehenengo, eskerrak eman, Tomas Elortzari, Jesus Izairreri, Dobera eta Navarraldekoei badago antolatzeagatik. Horrelako pulpituen beharrean gaude, gai hau bizirik mantentzeko, bestelako pulpito gehienak bukatuak zaizkigulako. Prentza, irrati-telebistak eta barrean, utzaren urrengua dalako gai honi ematen zaion arreta. Lehenengo bideo bat zen zatia ikusiko dugu, 10 minutu edo, orain dela 3 urte grabatu genuen bideo bat, da, eta gero PowerPoint edo baten bitartez, azalko dugu, euskat,
hauzi luze eta neurri baten triste honen historia. Gero, izango dugu tartea, nik uste dut geratuko zaigula ordu bete bat edo, ba, solaserako. Eta solas horretan, ba, bakoitzak bere iritziak eman ditzake, eta nahi duena ezak, eta baita ba, galderarik bihurriena egin. Eta, bueno, ba, besterik gabe, hasingo gara. Fundamentalmente durante los años 2005 y 2006 tuvimos la ocasión de localizar en el yacimiento arqueológico de Iruña más de 400 grafitos que por sus características y su naturaleza los consideramos como excepcionales. Hay que dejar muy claro que los diferentes hallazgos se produjeron en varias localizaciones diferentes dentro del conjunto arqueológico de Iruña Velella, tanto al interior como al exterior de lo que se conoce como la ciudad amurallada. Es decir, no se trata de toda una serie de aparición de materiales descontextualizados, sino que proceden de un proceso de investigación, proceden de una excavación arqueológica lógicamente llevada a cabo por profesionales del gremio, y cada uno de esos conjuntos de localizaciones o hallazgos aislados está adscrito a lo que se denomina un estrato o un contexto arqueológico. A su vez, esos estratos arqueológicos, esas localizaciones, permiten poner en relación los diferentes materiales hallados y hacer una primera descripción cronológica de los materiales, lo que nos permite situar todo el conjunto de los hallazgos en sus diferentes lotes dentro de lo que sería la época antigua, dentro de lo que sería la época romana, en líneas generales. Además de ello, en esa labor detectivesca también que tiene la investigación arqueológica, poniendo en relación todos los diferentes datos, lo que serían las diferentes localizaciones geográficas dentro del mismo yacimiento, las diferentes épocas que se han establecido en base a esos estratos, en base a esos contextos arqueológicos, y cruzando además lo que sería la temática de los propios hallazgos, nos permite darle una coherencia a todo el conjunto, una coherencia interpretativa, una coherencia de veracidad añadida. También se ha producido toda una serie de evaluaciones externas totalmente desinteresadas por parte de diferentes profesionales que han concluido que el proceso de investigación, que la metodología utilizada era correcta. Yo creo que es absolutamente de recibo citar la evaluación llevada a cabo por el profesor Harris, que es, podríamos decir, el padre, digamos, del método de registro arqueológico moderno. Suponer que todo esto es consecuencia de una falsificación masiva plantea muchísimos interrogantes muy difíciles de resolver y es bastante, entra dentro de un terreno bastante de la imposibilidad. Podemos suponer que una falsificación de este estilo supondría unas dificultades operativas tremendas, por ejemplo, para colocar más de 400 piezas en lo que digo, más de 50 estratos diferentes dentro de un proceso de excavación vivo en el cual un arqueólogo experimentado es capaz de identificar cuando un estrato acaba de removerse o no, ¿no? Y también suponer que esos más de 400 materiales se han introducido en el lugar donde se estaba procesando el material implicaría ver cómo es posible realizar esto sin que el equipo de arqueólogos en uno u otro caso se diera cuenta de ello. Por otro lado, también esta falsificación implicaría un equipo falsificador de falsificadores bastante numeroso y muy bien organizado, contratado exclusivamente para llevar a cabo y perpetrar esta falsificación. Dentro de este equipo hemos de suponer que habría de haber una serie de personas expertas en determinadas materias que aparecen representadas en los grafitos, mostrando un nivel de especialización incluso superior en muchos puntos a los que tuvo la propia comisión que evaluó este material. De hecho, hay determinados aspectos que en la actualidad solo conocen determinados expertos, por ejemplo, en latín vulgar, en el mundo celta, en el mundo púnico, en el mundo de la religiosidad primitiva.
Entonces, entender que una única persona o un grupo de personas tuvieran ese nivel de expertización es mucho más difícil de plantearse que el hecho de que los hallazgos realmente sean veraces y sean de la época. Debería haber contado con expertos en la falsificación de las superficies, ¿no? Es decir, de técnicas de envejecimiento de las superficies donde los grafitos estaban incisos. Deberían haber conocido cómo hacer que las pátinas parecieran antiguas, cómo dotar a determinadas superficies de costras carbonáticas, en otros casos de unas adherencias superficiales, porque además hay diferencias según estratos, y esto debiera haberlo tenido en cuenta este equipo falsificador, y además tener el equipamiento, los conocimientos y el tiempo necesario para poder llevar a cabo este envejecimiento de las superficies. Y luego hay que plantearse algo que es obvio, y es que una falsificación intenta emular, intenta parecerse lo máximo posible al modelo que se intenta pasar como bueno, ¿no? En este caso, en el caso de los grafitos beleyenses, debiera haberse visto representado un latín o un euskera que fuera acorde con las teorías establecidas sobre cómo debiera ser en la época, o debiera haber enseñado un muestrario iconográfico propio de la época. En cambio, estos grafitos, si son excepcionales, es precisamente porque muestran discordancias con las teorías establecidas sobre cómo debiera ser el latín vulgar de la época o cómo debiera ser el euskera que se hablaba en aquella época. O observamos aspectos novedosos en iconografía que evidentemente no son entendibles dentro de algo que intenta hacerse pasar por una falsificación. Habría que preguntarse un poco, como han hecho, digamos, muchos investigadores independientes, un poco establecer las preguntas básicas, ¿no? Por un lado, tenemos que descartar el móvil económico, no solo también porque lo diga yo o porque lo digamos nosotros, sino porque incluso hay pues dos sentencias que se han archivado precisamente que pretendían establecer espuriamente ese móvil inexistente. Edozein delitu ulertzeko ezinbestekoa da arrazoia edo zergatik gertatu den delitu hori. Nork atera duen onura eta nork ez duen atera. Lurmeneko Eliseo Gil oindela ja urte asko hau itxita zegoenean, berak kezkatu zen, ikusten zuen hau garrantzitsua zela, eta orduan hasi zen dirua bilatzen eta lortu zuen apurtxu bat. Orduko Arabako Aurrezki Kutxak ematen zion dirua apurra, eta horrekin proiektua martxan jarri ahal izan zuen. Orduan jarritu zuen pizka bat proiektuarekin eta aukera eduki zuen Euskotrenen bidez finantziazio hobea lortzeko. Zabera arduratu zen, aurkeztu zuen proiektu bat, Iruña-Beleia 3. milurtekoa, eta proiektu horretarako lortu zuen Euskotrenen babesa. Babes honen truke, Euskotrenek ematen zion urtero diru bat, 200.000 euro inguru, 15 pertsona lanaldi osoz, gauzak zahar berritzeko, berrestoratzeko, beronean ipintzeko, eta lan arkeologiko sakona etengabea jarraia eta behar bezala egiteko. Eta lan hori hasita bandik urte gutxitara, agertu ziren aparteko grafito hauek, ezta? Orduan esan dezakegu, Eliseo Gilek berak lortu zuen finantziazioa, berak osatu zuen lantaldea, eta Eliseo hori ez zitzaion interesatzen inondik inora faltsukeri bat egitea. Zergatik? Ja agertzen zirelako gauza asko, agertzen ziren platera apurtuak, agertzen ziren pitzarrak, agertzen ziren hainbat tresna erromatar garaikoak. Orduan, horiekin nahiko eta soberan zeukan urte askotarako jarraitzeko bere proiektuarekin. Eta nahiko finantziazio ona zen, lantalde interesgarri bat mantentzeko, eta zoritxarrez horrek hainbat enbidia sortu zituen. Eta guk uste dugu, eta ez da normal izan gertatu dena, EHUko arkeologia sailak bere txostenak idazterakoan interes batzuk izan zituela, ze Eliseo kanporatu eta gero haiek agertu ziren segitua. Zuk parte hartzen baduzu, talde bat ebaluatzen eta zure parte ditza horren ondoren, jende hori kanporatu badaleku batetik, ez da etikoa hor sartzea zu jarraia. Unibertsitatea ezen sartu behar izan hor, gainera sartu denean izugarrizko dirutza kobratu izan du, oza, hiru urtetan 1.300.000 euro kobratu izan ditu. Orduan esan dezakegu, hemen oso argi geratu da, nortzuek atara duten onura eta nortzuk ez. Thank you.
Euskal Herriko Unibertsitateko hiru irakasleren esku utzi zituzten piezak multzo bat. Horiek ziren Joaquin Gorrotxategi, Juan Santos Iangoaz eta Enrique Kenner. Adituak eurak, batzuk latinean, beste batzuk entzinako euskeran, epigrafian eta horrelako gauzetan. Esan zutena izan zen, bai, benetakoak zuten zalantzarik jarri, benetakotasunean. Y nuestro objetivo principal hoy era precisamente asegurar a esa comunidad científica que es verdad, que no es un fraude, que han aparecido unas leyendas escritas en alfabeto latino sobre material cerámico, básicamente, aunque también hay vidrio y hay huesos, con leyendas en vasco antiguo. Aurkezpenak eginda gero, sortu zidan lehenengo zalantzak, Joaquin Gorrotxategi bera izan zen, handik egun gutxira ba, gutun bat idatzi ziona Amalia Baldeoni, museoko zuzendariari, bere zalantzak agertuz, interneteko foroetan ere azir ziren eta bat, nola nahi ere, ba, Lurmenek eta Elizio Gilek eskatu zuten ba, batzorde bat egitea, nazioarteko batzorde bat, piezak peritatzeko eta aldi berean ba, hainbat proba termoluminiszentziakoak esate baterako. Froga horiek itziren egin, nazioarteko batzorde hori etzan osatu, handik dinpora batera ba, diputazio aldatu zanean sortu zen batzorde hori, baina kide guztiak ziren Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak. Eta gainera, ba, hoien artean ez zegoen espezialistarik esate baterako latin bulgarrean, zeran arkeometrian eta beste hainbat gaitan. Diputazioak haiek egin zituztenen txostenetan oinarrituta, eta txostenetako askok esaten zuten piezak zalantzarik gabe faltzuak zirela, ba, hartu zuen ba, Lurmen aztarnategitik eta eskabaziotik bialtzeko erabakia eta aldi berean ba, auzibidean jartzekoa arkeologo taldea. Esan behar da, erabaki hori, dekreto foral hori hartu zanean, artean entregatu gabe zaudela txostenak. Bat izan ezik, besteanak entregatu gabe zeuden. 2009ko azaroaren 19an komisioak eta aldi berean foru aldundiak prentzaurrekoa eman zuten eta prentzaurreko horretan esan zuten argi eta garbi dagoela ba, piezak faltzuak zirela eta eman zuten hainbat argibide horren gainean. Esate baterako ba, batzorde kidek esan zuten, pieza baten deskartez irakortzen zela. La deskartez, 17. mendeko pentsalari frantses bat denez, ba, jakina, pieza, ba, zalantzari gabe, ba, faltzua zela. Hori izan zen, prentsan eta agertu zen argudio izarra. Zalantza guztiak usiatzen zituena. Bela mazituzten beste batzuk, piezak kolaz pegatuta zeudela, euskarazkoan ba, artikulu agertzen zala, eta zenbait berba lagun eta polita eta horrelakoak agertzen zirela eta bar, eta bar. Bueno, eta orain, euskat, gertatu denaren historia kontatzen edo eginduko naiz, jakina, gauza asko alde batera utzita, ba, orduak eta orduak beharko genituzkelako, eta beti ere, ba, neure ikuspegitik, naiz. Nik uste dudana egia dela, baina nien naiz egiaren jabe. Gure, herrian esaten duten bezala, seguru, zeruan dagoen atxula, omen dago. Bueno, ba, hemen dugu Iruña beleia,
Asturika Burdigalaren iter edo galtzadan, Gasteiztik 10 kilometrora lehen esan dugun bezala. Iruña Pamplona hemen dago, Konpailo, eta beste bidean zeuden herri edo beste batik. Hau izango litzateke, Iruña Beleiaren errekreazio bat, bere garairik oparoenean, iria hundien azen garaian, bigarren, hirugarren mendea inguruan edo, Zadorraren meandro baten, eta alako plano inklinatu baten, aldapan dagoen zera, iria. Hemen foroa, edo zen hiri oramatarreko foroa den antzeko bat, eta hau izango litzake egoaldeko atea, atearen rekreazioa. Oraindik ere, ba, bisitatu baldin baduzu lekua, gordetzen dira harresien mintzat beko parteak eta zera ikusgarria da oraindik ere hango harresia, nahiz eta ez dagoen biztaratu osorik, partea bat bakarrik dago, ba, bestea lurpen dago. Bueno, ba, historia luzea da, laroita malauan hasi ziren Lizeo Gil eta Idoia Filloia udako zerekin, udako kanpainakin, 2002an sortu zen, bueno, lurmenia sortu azuten, eta diputazioarekin hitzarmen bat 10 urterako egin zen, eta ja lantalde 10-15 laguneko lantalde fijo bat hasi zen lanean, aztarnategia. Eta horrela, ba, 2005-2006an laurenba grafito berezi aurkitu zituzten leku ezberdinetan. Eta batzuk, ba, sekula ez dute ulertu nahi izan, etzala leku baten etzirela agertu, baizik eta leku guztia hauetan. Hemen gorrez dago Arresi barruko lekuak dira hauek, sektoreak zenbaki ez daude, eta hor agertu ziren batez ere 6. eta 5. gehienak, baina baita kanpoko zundaketetan ere. Egin zirelako 300 zundaketa 2 metro ondoa joarte, eta horietan ba, beste 15 galdekutan edo agertu ziren grafituak. Batzuetan bat, beste batzuetan hiru, horietako baten ba, gehiago ere bai. Ordura arte euskerarik agertuta zegoen epigrafian edo beste non bai. Esate baterako, batez ere Akitaniako hilarrietan, ba, ba, Iburion, Laureon izen, baina beti izen propioak, ba, jainko izenak edo persona izenak. Hemen daukagu, esate bateko, neurezene sendi filio, neurezene sendo baten, sendi genitiboan dago, sendo baten semea, zate baterako. Baina, sekula ere zitzen agertu, ba, izen arrontik edo esaldirik. Eta hemen, berez, ba, bai. Baina, euskarazkoa zerkain, ba, beste latinezkoak eta kultura klasikoa agertzen dutenak ere hainbat eta hainbat ostraka agertu ziren. Hemen daukagu bat oso polita, eta bertan, ba, agertzen dira jainko eta jainkosa greziarrak eta erromatarrak. Eta gainera batzutan txandak epinita. Jades, Pluton, Kronos, Saturno, eta baina gaika doaz gainera eta bakoitzak gai, ba, esate bat erako hemen daukagu, amodioari edo ingurukoak, Apolo, Febo, Eros, Cupido, eta gainera askotan badute simboloa, ikurra, ba, jainkoena, bako esate bat erako hori ikusten duzu, daukala, mahatz mordo bat edo mahatz korda bat, eta bar. Eskar, eskar, joan behar dugu, hemen polita izango litzateke, ba, Laurion, grafito horiek banan-banan ikustea eta interpretazioak egitea eta imaginazioa buskatu.
egan ustea eta bar, baina zoritxarrez ba, beti ba, dagoen korapiloaren inguruan jardun behar daukago. Latinizkoak, kultura klasikoak, ba, beste batzuk, hori ikusi dugu, zeramikan zegoela eta hau berriz ezurrean idatzia dago. Eta hemen ikutzen du, abizuz, abizun inbokat. Hemen nire lankide edo lagunak seminariotik pasatakoak dira nire antzera. Eta gaur egunia olako egin galdetu behar zari, a ber, zer zan nahi du, abizuz, abizun inbokat, bai? Gutxi gora bera. Bueno, abizuz zera amildegia da, abismo, zera amildegiak amildegiari deitzen dio, da esaera zar latindar bat. Zergatik dira importanteak hauek ezurrean egindakoak errezenak direlako datatzen. Karbono amalauren bitartez datatzen da, ba, noiz hil zen ba, animalia hori. Eta gero, baita errezak dira datatzen, bueno, aztertzen hildoak. Ze, oindala 2000 urteko ezur bat ezin da horrela grabatu. Hori diote behintzat adituek eta badago Joaquin Baxarias izeneko katalan baten txostena horren inguruan. Ez dakit irakurri dituzuen artikuluak, azkena izan da Juan Mari Irigoienek berrian idatzitakoa, eta nolabait ba, enplazatzen du ba, Euskal Herrian ezurretan oso aditu edoen persona bat, pentsatzen dugulako ba, oso horrez erabaki dezakeala ba, gutxienez ezurrean egin da duen grafitoen benetakotasuna edo falsutasuna. Hor geratzen da, eta, bueno, ba, nik uste dut, helduko gara. Izen egipziarrak eta jeroglifikoak ere badaude, bate Nefertiti bintzen duena, eta ezurrean egin hau ere, baina bada beste bat Nepertiti bintzen duena, Pekin, zergati batean Nefertiti oso berezia bai, eta bestean P, eta oso hemen ikusten da esku, itxura guztien arabera esku diferenteenak direla. Baina, bueno, hemen dago, ez urronetan dago, Nepertiti, Nepertati eta Jamse, bintzen du, da Jamse, Ramsesen zer bat omen da, aldaera bat. Bueno, euskerazkoak, esan dugu, hainbat dira, bat nuestra bat, hemen familia izenak daude, Ata, ama, neba, reba, seba, saba, mona, bitxia da, ba, hasierako bokalik gabeak izatea asko eta asko, baina, kontuan eko behar dugu, ba, bizkaieraz ere, ba, neba dala, eta loba ere bai, izaten da, ez da giloba izaten, eta ba. Beraz, gero, ba, euskarazkoen artean, badira kristautasunari lotutakoak, eta esate bateko hemen ikusten duguna jabe geure ata eta adreiloan egina dagoena eta ba, zeramistak dioten ez eta begiratu utzean igartzen diote grafito hau egina dagoela labean sartu aurretik buztina gordina zegoenean ezin dalako adreilu gogor baten gainean horrela grabatu beste oso ezberdin geratzen da marra, hildoa, hemen geratzen da borobildua bezala, ba, gero egosialako labean, ogiari gertatzen zaion bezala, ba, egiten denean gaina marrazkiak. Irudiak ere ugari dira, hemen daukagu bat, ez dira interpretazio zailekoak gehienak, eta hemen beste irudi bat, batzuk izenekin gainera, Diana, Petronio, Marco, Delia, entzen dute. Bitxia da ez dela gertzen, persona izen euskaldunek. Eta ostera, ba, Akitaniakoetan, Nafarroakoetan eta bai agertzen dira, eta hemen ez. Zergatik, ez dakigu oso ondo.
baina segurazko hauek berandukoak dira haiek baino. Akitaneakoak, lehenengo eta bigarren mendekoak eta Erriosakoak, Soriakoak ere, lehenagoak dira hauek baino segurazko. Ez da gehu zegertatuko zantarte hortak, ba, euskal izenak debekatu zituzten edo motatik pasatu zira, edo zaila da jakitea. Baina, jarriko bagina faltzutzaile batean izateak, pentsatzen dugu, ba, egingo zuena izango zela, izenak, pertsona izenak ipini, itania, Nafarroan, Sorian eta horra erzen direlako, baina ez. Beraz. Bueno, benetakoak izatetik faltzuak izatera lau egunean. Pentsatzen dugu, batzutan pluralean hitz egiten dut, ba, ez dakit gut talde bagera, azken batean sozi guina beleia, eta ba, jente desente gaude, eta beste talde edo persona batzuk ere badira, ba, ubezela pentsatzen dutenak, ez da, ze honetan. Entzun dugu audioa, Radio Euskadiko audioa, zorionez ba, gordetzen dana, non Joakin Gorrotxategi oso modu kategorikoan esaten duen, ba, benetakoa direla, lehen oso ikus dugu ikusi, baina bai, nuestro objetivo da principal, zementa, asegurar a esa comunidad científica, que es verdad, bla, bla, Hemen ditugu, Enrique Kenner Sana, ba, 2007an hilko zen, berak beti pentsatu zuen benetakoa zirela, naiz eta azken aldira ba, datazioa behar bada atzeratu inbertsala pentsatzen zuen, 8. mendera, 7. edo eta bat, baina ba, hil zen pentsatuz benetakoa zirela, naiz eta bere hitzak manipulatu zituzten modulo txagabean, bere hitzak bere e-mail bat, e-mail bat gordetzen dena, baina bueno, hori luze joko luke gai horret. Hemen daukagu, beraz, ikusi dugu, begiratu datari, ekainaren 15. Begiratu datari, ekainaren 19. Joakin Gorrotxategik gutuna bialtzen dio lau egun geroago. Declaración de Joakin Gorrotxategi sobre los recientes hallazgos, Amelia Baldeón, ba, museo. Eta bueno, gutuna luzea da, eta gauza asko esaten du, baina hemen dago mamina. Tras conceder dos entrevistas a los periodistas durante la mañana del viernes e enviarle a Eliseo mi texto de la convergencia para que lo colgara en la web de la excavación, me voy a los Pirineos. O sea, os tira la da. Me atendió bere texto de la convergencia. Hau da, lehen ikusi duguna, ba, benetakoak direla destakit zaten duena, eta bi entrevista ematen ditu, eta Pirineo taladoa. Y la conclusión de lo pensado durante estos dos últimos días, teniendo en cuenta todos los datos que guardaba en mi memoria, es que no se sostiene en absoluto que los textos en euskera sean antiguos. De todos mis esfuerzos por hallarle alguna justificación, bla, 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 bla. Ikusten duzue, Pirineotan dagoen bitartean, ematen duela Ziaboga osoa. Hori jok ere duke emango dago Ziabogari. Doste egunean esaten du faltzoa direla, eta astelehen goizean entregatzen du guten bat esan ez faltzoa direla. Eta jakina horrek ikizue, Oiartzu mediatikoarekin, lehenengo horri alde izan zen prentzan, eta abar, eta abar. Ba, zer gertatu da azte budu hortan. Nik uste dut, hor dagoela klabea. Eta arrezkero, ba, zerai bueltak ari garela, baina puntu hortan gaudela oraindik. Presentazioa egin, eta handik lau egunen arte. Baina jarraitu ezagun aurrera. Bueno, hemen ia dira gure usteak, irudipenak, baina ondo bidetik dabiltzakeenak, nolabait esateko.
Ba, pentsatzen dugu, ba, telefonoa zutan ibili zuela egun hauetan, Pirineoan, behar esaten du gainera nagatzen zan ere, etxo erudura, bizaurinera, eta ba. Eta, bueno, ba, esaten diote ezin diela, faltzua direla, honegatik eta besteagatik, eta tartean, ba, pentsatzen dugu, Joseba Lakarrak entizuela, zera, eragina handia. Baina, Joseba Lakarra, ba, Elizeok etzuen hartu, ba, perito bezala, eta bar, eta, bueno, ba, zeuden beste zerbatzen batzuk ere, baina, segurazko etzan esan bakarra. Zera, ze, beste telefono dei batzuk ere izan zituen, eta beste presio batzuk, eta inoiz genera, ba, berak ere onartu izan du, ba, egun hortako, ba, presioak. Kasualidadeak nola dire, astelenan egiten du, zera, entregatzen du gutuna, eta asteazkenean, hogeita batean gaude, ba, Joseba Lakarrak astarnetegia bizitatzen du, handi bi egunera doktore tesi bateko tribunalean parte hartu du. Eta orduan, tesia bukatuta gero, ba, maikide guztiak doaz Iruñara, eta Elizeo Filik egiten du gidari, eta erakusten dira, ba, hainbat postraka. Ez dakit postraka, gero diran argazkiak dira, baina erakusten dizik. Eta txillardegi ere tartean da. Baina gondalako maikide. Eta zera dio Lakarra bere txostenean. Al llegar al final y ante la cara de estupefacción de cierto colega, le rogué a don Eliseo que volviera un momento a la pieza, a lo que accedió generosamente, y me confirmara la lectura anteriormente citada. Dadas las gracias, nos alejamos del lugar. Y también datorronena, creo no exagerar diciendo que al menos para mí, como filólogo vasco, releía, por lo que a la filología vasca se refiere, ya antes de finalizar junio de 2006, había dejado de ser un problema científico para convertirse en otro muy diferente índole. Policial y judicial por un lado, historiográfico por otro. Bueno, policial y judicial. Artean Lakarrak ez ditu bost edo sei pieza baino gehiago ikusi. Prentsan agertu direnak aurreko zehar, eta egun hortan erakutsi dizkien banak batzu. Eta ez du jakina eduki sakon aztertzeko astirik. Baina ia bera badaki, ba, faltzuak direla. Faltzuak direla, zergatik, esate baterako lura eta zua agertzen da, zerean, eta orduan, bada hor hipotesi bat, garai baten botazena eta ontzat eman zutena filologoek, naiz eta berotasun handiri gabe, Michelena berak eta bat, eta nola agertzen den artikulua, eta artikulua erdiarokoa omen de, ba, ja, ba, faltzua da, ba, pieza bat. La posibilidad de que algo así se diera en Vascuence es nula, dio artículo así. Bueno, ematen dituzten arrazoien artean, dago deskartez ipintzen duela zer baten, ostraka batean, hemen, usten duzue, Seneca, nik uste dut oitu da zaudetela dagoeneko, bi makila irakurtzen, Sokrates, Virgilio, eta hemen ikusten duzu da garbi asko, ezta? Descartes ipintzen. Orduan, Descartes izin da izan, amazazpigarren mendeko filosofoa dalako, eta hemen barre ondiak egin zituzten. Bueno, jakina, egun hortan ez zuten erakutsi izerik. Gero, hauek, argazki hauek, handik hilabete, zer hilabete, handik bi hilabetera ezagutu zira. Baina orduan momentuan ez zuten olakorik erakutsi. Esan zuten, Descartes agertzen da, eta gainera, pieza hori lotitekin zertuta da. Eta hemen lotite agertzen da. Eta, bo, jaju, jajaju, ez? Bueno, piezak apurtzen direnean, zertu egiten dira, itxatxi egiten dira. Bueno, hau da,
deskartez, eskate begiratuta dakit bizta normalak egin. Miskart, pentsen du, o meskart, ez dakik gorozoan da. Zer da miskart edo meskart? Ba, ez da oso garbi ere. Batzu dioten melkart, zera divinidade punikoa ote dan, eta ez da batzuk beste hipotezi batzuk badituzte, baina ez dakik. Zer da, baina ez da ez dole pentsen bai. Bueno, eta ja, bukatzeko, 2009-2017 2017-2017 osia epaitegian dago. Ez dut hori dana esertuko, ze kontua da, ba, 2019-2018 udazkenean Ertzaintzak polizia txostena entregatzen dira epaitegiari. Ja, urte eta erdi, zera, entregatu zuela. Beraz, egin beharreko ikerketak egin da daude aspaldi. Zazpirion horre egitu, eta, bueno, ba, denbora guztia bera hipotizia faltzua diala, baina ez du inolako, eta irakurri dugu, zera, ez Elizio Gil da beste inoren kontrako, txikinik ez dago. Zan egote, dana dira elukubrazioak eta bar, baina froga zerik azken batean Ertzaintzak edo poliziak edo epaitegiak erabaki behar duena ez da benetakoako faltzua diren. Hori eman dioteia jakintzak, baizik eta delitorik dagoen faltzutzaia nor da. Eta orduan, hortan ez du ezertu bat. 2017 urtarrila, hau da, gaurko eguna, zera Elizio Benjeniko Fusiak instruzio fasean jarritzen du 8 urte igarota gero. Jaso zuten joan den ekainean edo urtailean gutun bat, esan ez, edo auto bat esaten zaigu da uste dute edo ez dereko epaitegietako notifikazioa. 2017 maiatzaren 29 arte luzatzen zala, zera, instruzio fasea. Eta berez, egun horretan, epaileak erabaki beharko luke, artxibatu, auzia artxibatu, edo epaiketara joan. Bueno, zortzi urte hauetan, ba, gauza benetakotasun aldeko movimentu zabala egon da, zinedora bilketa bat egon zen, larrogeitzaldetik gora eskolegi osoan, bi nazioarteko biltzar egin dira, ostegunero elkarretaratzea egiten da Foro Aldeko plaza, eta bar. Movimentu bat egon da, persona asko osatua, baina bai mugitua. Bizita gidatu alternatiboak ere, ba, 30 bat egin dira, udan egiten dira, bi kanpaina egin ditugu eta arrakasta handia daukate, naiz eta ba, ez diran publizitatea. Geure webuneak eta beste gauza gutxi daukagun horiek publizitatzeko. Hogei txosten daude benetakotasunan edo frase arkeologiko egokiaren alde, artean arkeologoak, Duarte Zilijarrez da importantenea, Emilio Jarregi, Luis Silgo, latinari buruz ere badago txosten bat, Alicia Sartuek idatzia, epigrafiaz Antonio Rodríguez Colmenero, euskarari buruz Hector Iglesias eta Nerea, geokimikan Juan Ramón de Drixe, osteologian Joaquín Basarias, Batzurnakoan, egiptologian Enrico Fritz, grafologian Rormir, eta txillardegik ere bialdu zituen hiru gutun, hiru baino lehenago, ba, bere iritzi emanez, eta esaten zuen grafito horiek benetakoak ditu, beste gauza batzuen artean. Eta, bueno, laborategiko analizi fisiko-kimikoak erak dezakete hausia, hori garbi daukagu, ja, ba, zientzia humanoek eman dute eta esan dute esan beharrekoa, eta ikusita, ba, iritzi kontra jarri daudela, ba, laborategiek daukate azkenengo hitza eta erreza, eta pentsatzen dugu hau, aste betean edo hilabetean erabaki daitekeela, gainera
orain dela ia badira urte batzuk, gure taldeko geokimikoak kobra banden duxe, bera flamenkoa da, eta Londresko laboratorio oso importante bati eskatu zion presupuestoa, bialdu zituen argazkiak, eta ezaugarriak eta zer gertatzen zen, eta etorri zitzaion erabakiak handik gutxira erantzuna esanaz baietzen gero lituzketela, eta bueno, azalduaz baliabide tekniko erabiliko zuten, eta baita zemako horretuko zuten, da zen, pieza bakoitzeko 1000 libra. Baina neko izango ziren 10 edo 15 pieza aztertzea. Eta ez urrezkoari buruz, ba, lehen esan dudan. Dano buruan dago pertsona batek, ba, pentsatzen dugu hori, ba, beste goza batzuk baino, errezago lezaketa. Eta momentuz besterik ez, baina zuen txanda da.